Bueno, daki gunez urte beteko atzerapenarekin izango bada ere, aurten berriro ere korrika kaleetan izango dugu. Biga, ogeta bigarren edizioa izango da. Eta amurriotik hasiko da, amurrion hasiko da martxoaren ogeta maikan. Eta gau eta egunez Euskal Herriko herri guztiak lekuko askuan zeharkatu eta gero, donostiera helduko da pirilaren e, amarrean. E, orotara 2.000 kilometro inguru izango dira. Eta aurtengo leloa hitzekin itzekin izango da. Zergatik hitzekin. itzekin? Ba, aekatik ulertzen dugulako, ezinbestekoa dela partida hau irabastea, ekiteko ordua dela, eta pilota terminoetan esaten den bezala, orain bukatu behar dela tantoa. Orduan e, gure leloa da itzekin, itzarekin eta ekinarekin. E, zentzu horretan e, kalera ateratzeaz batera, korrikake badu bigarren helburu nagusi bat, eta eta helburu hori euskaltegien eguneloko lana indartzeko baliabide ekonomikoak bilatzea da alegia. E, horretarako hiru bide nagusi daude. Lehena da hemen kartelean daukagun korrika laguntzaile txartela eskuratzea, ama biuroren truke. Bigarrena da material, korrika materialaren salmenta, eta irugarrena da kilometroen salmenta, elkartentzat. E, E, zentzu horretan e, korrika portugaletetik apirilaren zazpian pasako da, goizeko bosterdietan. dietan. Hortengo ekitaldi guk emango diogu portugaletetik lekukoa getzoko herritarrei. Beraz, haurten, gorkak lehen ezan bezala, korrika portugaletera bueno estatik sartuko da, goizeko bost erdiak aldera, eta lekukoa emango diogu getzoko herriari ba, amar minutu beranduago. La Corrica no solo es un momento puntual, ¿no? de que estos 10-15 minutos que, que esté corriendo por Portugalete, sino también es eh, una oportunidad para disfrutar y para vivir en Euskera. Por eso pues bueno, pues se han organizado un montón de actividades en las que colaboramos como servicio de Euskera y que van a comenzar eh, el próximo 4 de marzo en el Mercatu a las 7 de la tarde con la presentación de la Corrica y también con un espectáculo de magia de la mano de Asier Kidan. El 11 de marzo va a haber una, una Berchosayo eh, muy especial, además con, con Bercholaris eh, pues bueno, pues de, de muy reconocidos y que en estos momentos eh, pues podemos decir que son los mejores vercholaris o de los mejores Bercholaris que hay en Eusklerría: con Erea Ibarzábal, con Echan Leque y con Inmiren Amurisa. Eh, los más pequeños van a tener un espectáculo y un. Eh, muy especial en Santa Clara con Chistumán el, mar, el 22 de marzo a las 6 de la tarde y el propio Mercatú también va a organizar junto con, con Saribari pues, pues una Corrica Jaya no que va a ser el 26 de, de marzo a partir de las 12 y media de la mañana y por fin pues bueno pues, pues un acto muy querido por todos y por todas que participan todos los centros educativos de Portugalete que es la Corrica Chiquei que estará ya casi a las puertas de de, de que llegue la corrica Portugalete, que va a ser el 1 de abril en la canilla a las 11 con una disco festa.